Kaixo Arizmenditarrok. Kaixo Arizmenditarrok. Kaixo Arizmenditarrok. Gu monitore eskolati gatoz eta gaurkoen erronka batzuk ekartzen dutzu dugu. Presase, guazen mando pareta. Erronka honetan ez du materialik bieko. Zapatillak eta kaltzatinak eukitzeakin nahikoa da. Jarriko gare pinua itxen paretara begira, eta behin pinua itxen gauzela, kendu biko zapatillak eta kaltzatinak lurra ikutu gare. Hartzel urtete jatzuen. Oingo erronkarako bieko plastikozko baso bat eta pelota bat. Orduan, ipiniko plastikozko basoa maiko bestaldien eta bota biau pelotiak emuteko bote bat maixen eta sartu bida basuen. Ez da bat berresa, ikusten dozuenez, eta hau ingo zue txandaka norbaite pelotia sartu bat. Erronka honetarako biletagoen material bakarra die 3 objektu borobia. Ez baukatzure pelota glasai, frutiak bebalixo dago, naranjak adibidez. Eta zelan itxen dien malabarak? Hartzen dugu, 2 pelota esku baten eta falta jakuna bestien. Orduen, 2 pelota daukuen eskuen bat jaurtitzen du gora eta bestiakin hartzen duenien hemen beste eskuen daukuen pelotia gora botaten dugu. Eta holan dana segitxuen. Orduen, gelditxuko esango da. Erronka hau itxeko bakarrik papel satixak moztu biou, bakoitzien pista bat jarri biou. Eta horrek lehenengo piztiak erunguzku leku batera. Eta leku horretan pegau biou beste pista bat. Bertako piztiak erunguzku beste pista batera eta holan altxorra bilatu arte. Erronka honetarako bieko zuen papelezko bola bat eta pajita bat. Erronka hau alda zuen binaka, irunaka, launaka edo gura zuenok, eta honen helburua da, ipintzen dozue bolak nahi osuen lekuen, izango zela irteera, eta heldubiko da bi zeluen artien dagoen espaziora, eta bolia ezingo da espazio hau, desorbitzu aurrera. Lehenengo, toki txakun baten, sartuko. Goraino basu. Ja, behin urez beteta daukugula, botako tapoiak edo zehose uran gainen geratzen dana, nik tapoiak botako. Edore hartuko, bakoitzak 2 tenedore eta saiatuko gare poiak hartzen. Eta behin tenedoriak holan ditugula, saiatu bigare kronometrua jartzen bu minutu baten abar zeinek hartzen daun geixen. Saia da, Erronka honetan bide dagoen bakarra makila bat eta malgutasun apur bat da. Orduan, jartzen gare, zutik, eskua kola, eta pasetan dugu, hanka bat makil gainetik bestia, eta atzien gazela, bueltia muten dutzago. Behin holan gauzela, kanpotik, beso barrura pasetan dugu hanka bat, emuten zau bueltia, eta behin bueltia emuten duguela, jankia pasau, eta jazta. Lortu da. Erronka honetan hanka baten gainen jarri gare eta guakin lurrien jarri duen papera hartu bidu. Oin ikusi osuela, ze erronka da zen, zuen txanda da. Aurrera! Ez da batzuk sari, seguro erronka danak itxean lortu dozuela, ez dauku dudaik bez. Bueno holan jarraitzu. Seguro danok formal zabitzela, eta laizte galko gare hortan danok berriro kalera. Ondo pasau eta zaindu. Ondo pasau eta zaindu.